klaseak hasi dira, azti ikaragarri bihurtuko gara akademian, egun itzela hemen jada. Goikoa nire ohea da. Ai, barkatu, zu bere logela honetan zaude? Bai. Zeinen ongi. Zeinen ongi, 3 gehiagizkoa da. Kaixo, ni honegoa naiz. Ja. Ni Juri. Bai. Eta zu? Lehen entzun dizuet. Ni zer? Baina nola duzun izena. Ni Tarak. Ze polita. Berriro hasiko gara. Juri, lurraren basokoa, Tarak zuaren basokoa eta ni honegoa. Utziko didazu? Bai, Tori. Apurtu duzu. Ez, begira. Eta garrantzitsuena da hemen gaudela, Urargien gazteluan. Magia Akademia honetako lehenbiziko ikasle nahasiak gara. Zueren hasia zara? Besteek zaila jarriko digute. Zergatik diozu hori? Bueno, betidanik garbiak izan dira akademia honetako ikasle bakarrak. Ez dute begionez ikusten gu ona etortzea. Erdian sartzen garela sentitzen dute, uste dutelako hemen ikasten duten magia zuria beraiena besterik ez dela. Zer da hori? Sustraitea. Baina nire pajita ez dakit non utzita. Edaten ari zara? Ez. Aizu, edaten ari zara. Baina ez utzi ezer gabe. Ados. Kiratsa diozula? Zer da hau? Bai? Usaina? Usaina. Zer gaizki esaten du, Nondik dator? A ber. Nik desodorantea eman dut, Itxain. Zer da hemen barruan dagoen gauza marroi hau? Badirudi? Ez esan hau dela. Bai. Iratxo kakada. Ara. Zer daukagu ba hemen? Aragi berria askatu omen dute. Kaixo, ongi etorri. Ongi etorri. Gu. Ui, barkatu. Barregarria. Barregarria. Ongi etorria ematen digute guri. Bizitza osoa daramagula akademia honetan. Arrazoi duzu, gu gara iritsi berriak. Kaixo, ni honegoa. Zukitu. Ez zaitez nekatu, ez ditut zure esku zikinak ukituko. Balakizu esartzen ari zaretela gure akademian? Zuen akademian? Ez duzu ikusten 2. urtea, leinu handiko aztiak. Eta zuek? Zikinak. Nahasiak. Zikinak, gure magia lapurtzera zatozte ona. Zuena? Bai, gurea. Oi. Gustatzen zait? Zer? Nahi dut. Ez. Emaidazu. Ezin du inork hartu. Emaidazu. Ezin du inork hartu nire familiarena da. Emaidazu. Oso berezia da, ezin du inork hartu. Emaidazu. Emaiozu. Itxuleza da zuen mesedez, hori nire... Lurraren Arki da! Zen nazka zelako kilatza. Arrazoia du, iratxoak bereak egin dituela uste dut. Nabaritzen da zikinez betetzen ari dela. Eta zure laguna Konstantin non dago? Hori non dago? Ba ez da etorri dagoen, iratxokak adin usain honekin ez da etorri. Arrazoi du nire motxilan sartu da eta orain nire arropa guztiek usain txarra dute. Hor dago, Rufino. Rufino! Petrusez! Ez didazu eman. Petrusez! Aiba! Hau da, hau kristoa. Zer izan da? Petrusez! Ikasi, lan egin, letratu, trebatu, memoria, talentua eta disiplina. Hauxe da akademia bikaina, zikeri
apartak, ala jaina, hauseta akademia bikaina, zikeri apartak, ala jaina. Ai, bueno, egun on guztioi. Ui, zea raroa ikasle berriak oraindik ez dira iritsi. Ai, agian galdu dira gaztelua, hain ondia da. Basotik atera, eta galdu egiten dira, ezta? Ai, hain zorgin xumeak dira. Bueno, hain kezkatuta baldin bat zaudete, zergatik ez dituzue lagundu. Lagundu gaituzte bai, baino dirudienez gu ez gara ongi enteratu. Gaurko lehenbiziko ikasgaiarekin hasiko gara, bai? Gaur kamuflatzeko trikimailuak egingo ditu. Kamuflajea mesedez irakasle, hori lehenengo urtekoa da, hori oso ikusia daukagu. Begira, hartu ezazu kutxa hau, eta inguruan kamuflatu behar duzu. Errepikatu nirekin. Expectro evanestet, Espectro evanestet, transinalius. transinalius. Zer? Baina, Begira, Fenix egaztiaren dozena bat arrautza. Konstantin, ez dizut levitazioa eskatu. Zer emoten? Ez, jeitsi hori. Ez dakit zer gertatzen den. Hori ez dugu eskatu. Konstantin, Ez, mesedez apurtuko da. Ez dut edan nahi. Baina ez edan. Ez dut edan. Baina, Lagundu! Ez dakit zer egin! Ja, baina, utzi hori orarin. ezin dut kontrolatu, ez dakit zer gertatzen den. Aste honetan, logela guztietako komunak garbituko dituzu. Zer? Bai, horrela jakingo duzu hemen denak berdinak garela. Eta berdin duela zein familiatik gatozen. Baina irakasle... Agian ez duzu ongi ulertu eta sukaldeak ere garbitu nahi dituzu. Hau, ez da horrela geratuko. Kendu zikinak. Konfidantza izan behar dugu gune planaren gan. Baina, entzun, ikusi duzu zer egin duten elkarrekin, uste baino boteretsuagoak dira. Eta zer? Plan zoragarria da! Hala da! Eta nori okurritu zaio? Zuri ez? Bueno, neri ez. Rukirik ez gurean, kupidarik ez airean, bere existentziarekin amaitzeko. Zerbait egin behar dugu, bai, baina gu hiru besterik ez gara. Zer egin dezakegunik, nik ez dakit zer egin. Badakit, xamana deituko dut. Xamana oso argia da. Berak jakingo du zer egin behar dugun. Dena sortzen den lekuan, Bizitza jaiotazi, gogoresten du basoa. Ui, baina non nago? Ni etxean nengoen eta batean agertu nahi Xamana barkatu horrela bapatean deitzeagatik. Ai, Puri! Yuri. Yuri, utzi izena raro. Xamana gurekin bukatuko dute eta ez nekien zer egin horregatik. Oi, itxaron. Lasaitu zaitez, konta idazu. Zer gertatzen da? Garbiek gorroto gaituzte. Gurekin bukatu nahi dute. Guri magia kendu eta gu akabatu. Kaka! Ui! Barkatu. Bai, nola zen. Bai. Oi, itxaron, iragalpena hotxa jarriko dut. Eta zieran, klan bakarra ziren. Eta magia guztiak elkarrekin bizi ziren. Izenik gabe, zatiketarik gabe, arrazarik gabe, triburik gabe. Argi bakarra, mila zuen lurraldea. Rufino, etorri hona oraintxe bertan. Rufino, baina zuaren basoan, zoriontsu zara. Bai, baina zu zaudenean, zu ez bazaude, ni aspertu egiten nahi. Ai, ze polita, Bai, Rufino. bihotzetik esan dizut. Rufino, ezin zara hemen geratu. Zergatik? Harrapatzen bazaituzte, harri bihurtuko zaituzte. Ohituta nago. Bueno, baina zuaren basoan beste iratxo batzuekin jolastu dezakezu. Iratxoak denak tontoak itxusiak eta gaizki usaintzen dute. Orain txentzun ditut Tasia eta Konstantin plan bati buruz hitz egiten. Plan bat? Baina nik badaukat plan bat.
Ha! Badaki zer egingo dugu zatozten. Begira, zaku batean sartuko ditugu, eta basiliskoai botako diego. Ez, ezin dugu hori egin. Rufino, zuk ongi zelatatu. Zelatatu! Ze planazoa! Wow! Ze planona! Baina koskarik ez ipurdian. Gauza da, Jurik 2 lagun zelatatu zituela. Tasia eta Konstantin. Eta entzun zuen plan maltzur bat dutela gure tribuekin akabatzeko. Tasia eta Konstantin? Bai. Plan baten buru. Flipatzen. Ez zuzendari handere. Tasia eta Konstantin? Bai. Plan baten buru? Bai. Tasia eta Konstantin plan baten buru? Ze ona? Zelatatu dituzu beraz. Nik ez berak. Martxan jarri da dena. Guazen hemendik horren! Bai! Biak eta Indar eremu bat da. Laguntza! Silentzia! Gehiengo gaitzen nauen. Zuek pentsatzea Tasia eta Konstantin bi ergel horiek buruzagiak zirela. Sinestezina. Ez, baina, aizu, iratxoen belarriek inork entzunezin dituen soinuak entzuten dituzte. Rufino! Super Rufino! Guazen ba! Gainera, gaur, 5 galtzerdi, 5 igel eta litro bat muki jandut besterik ez. Eta gozen naiz. Ez duzuen nahi, zuzendari aurkitzea eta jatea. Bai! Hori super argi geratu zait, Ez, begira, utzi mundu guztia jateari eta joan zaitez oneguaren bila. Onegoa, nola onegoa? Berarengan bakarrik konfiatu dezakegu. Egia da. Baina puri! Juri! Bueno, bai, eta paka! Tarak! Hoize izena raro aizue. Baina, zehari da gertatzen, zuen arriskua sentitu dut eta etorri naizena. Txamana, harrapatu gaituzte. Plana martxan jarri dute. Aukeratua aurkitu behar dugu. Ze aukeratua? Iragarpeneko aukeratua. Ze iragarpen? Iragarpena zu kontatu zenidana. Bai. Aizu, honek lagunduko gaitu benetan. Neskak! Baina, kontot! Ai, ama, erretarago hau. Airearen basoa! Ai, ez inoskoa da. Bai, egia da, ezinezkoa da, guazen. 3 tribu, klan bakarra, 3 indar, 3 argi, 3 tribu, klan bakarra, 3 indar, Zuek zarete aukeratua, eta zuen indarre sortu da, argi nagusia. gure elkartasunak eta batasuna, babesik onena. Ez dugu etxiko gortatiko, errebuak amaitu dira. Borroka egin ezimo, etxiko gortatiko, ez gara izango azkena. Ez dugu etxiko gortatiko, errebuak amaitu dira. Borroka egin ezimo, etxiko gortatiko, ez gara izango azkena. Zikinak, non zaudete? Zuen ordua iritsi da. Atera zuen eskutalekuetatik. Ez gara eskutatzen. Hemen gaude. Duraren aberrazioa zarete. Zergatik. Zer egin dizuegu basoetako tribuek? Alderantziz, magiak elkartu eta indartsuagoak dira. Baliteke Zer ari baina. zara? Ez entzun. Zikin batzuk besterik ez dira. Lurrikara! Atrakzio! Infabizere! Zurrumbillo! Stila Fortio! Zugarra! Sasia!
Denok elkarrekin borrokatu arren ez dugu ezer lortu. Zerraza izan den zuekin akabatzea. Tasia, guazen! Tasia, hori da. Ez gaude guztiak, Tasia. Iragarpenak behar zaitu. Zuekin akabatuko dut zikinak. Debergat, hori, placer! Konstantin, ez dizut hauek akatzen utziko. Tira fortio! Hiru indar! Hiru argi. Hiru tribu! Klan bakarra! Hiru indar! Hiru argi. Hiru tribu! Tasia, mesedez, lagundu gerrarekin bukatzen. Konstantin, sentitzen dut. Klan bakarra! Klan bakarra! Ezin naiz, zer gertatzen da ezin naiz mugitu! Zurekin bukatuko dugu, eta zuzendariarekin, eta gu akabatzen saiatu diren guztiekin. Lau tribu, klan bakarra! Lau tribu, klan bakarra! Lau tribu, klan bakarra! Bai, hau da gure lema klan bakarra eta aro berri aurrean elkarrekin bai, hau da gure lema klan bakarra eta aro berri aurrean elkarrekin bai, hau da gure lema klan bakarra eta aro berri aurrean elkarrekin bai. Hau da gure lema klan bakarra eta aro